hortxe 6 ontziak ondo lerrokatuta, estatxak ere ondo hartuta dituzte, eta epaileak laster emango dio hasiera. Hortxe da. Bueno, pixkat atzerago atera dira, 3. eta 4. kaletik. Bai, Getxo eta Castro, ez? Zertxo bat bazidurudien horre ez dago olaturik, eta izeak bestaldea jotzen du, baino beraiek horre egin dute atzearako... Ez dira oso horne bili. Atzearako movimento bat bezala tirter horreman diote, ez? Eta hemen 500 metroan oso garrantzitsuak izan daiteke, metro bat edo biko atzerapen hori, ez? Bai, 20 segundua pasatu dira, eta hori nik esango nuke gehien bat patroiaren lana dela, ez? Bai, horre Erner egon berda, eta pixka bat, aurrekoa arrauna motz eginez, pixka bat estatxe hori tiran eduki, eta popak elkarrekin, beste ontziekin lorrokatuta egoteko, ez, baina horre pixka batik esan dugun bezala 3. kaletik Getxo, eta 4. Castro zertxo bat atzeago atera die. Bueno, bat irudi, lehen kalekoa eta 3. hau da Getxo eta Zarautz pixkat aurretik doazela, baina zeuruenik zaila egingo zaio batez ere Getxori erritmo horri eustea, eta hortxe dira, minututa 12 segundu ontxe, laster ere zubipetik pasatuko dira 6 ontziak, eta hemendik aterako dira A finalean eta B finalean izango diren beste ontzi guztiak. Lehen kaletik Zarautz indartsu dator, 6. eta 5. ere alase ematen dute Zarautzek eta Donostiarrak. Kamargo 6. Kamargok eta Hondarribia. Eta Hondarribia, hori da. Eta 3. tokian azkenean Zarautz. Zarautz Castro izan da 4., 5. Getxo eta azken tokian Donostiarra. Esan dugu... ere laster altxatuko du epaileak, baina ondo jarri behar dira bi ontziak, eta hemen Jose Luis urrengo urtean, urrengo denboraldian hortxe larri, ez dut larri biliko diran bi ontzi. Pixka bat ikusi da gaurkoan ere ze maitzak, eta dudari gabe denboraldiari begira galtza betelan dituzte taldeak, ez? Arkote ezagutu dugu goineko mailan, eta polipoliki bera egin du, eta horren arabera berriz beste jende belaunaldi on baten zai gora egiteko, ez? Hauek ez dira talde oso handiak, eta horregatik izaten dituzte gora bera batzuk, ez? Mutil talde on bat zuertatzen denean, goruntze egiten dute, eta horlakoik ez denean eusteare Nikolan izaten da, ez? 56 palada minutuko Elantxobe Busturialdeko entzat, eta Arkoterenak 53 palada berriz. Hala ere, itxura batean Plentzitarrak hartu dute aurrea 5. kaletik, eta Elantxobe baino gehiago izango dira, hala ematen du behintzat ze final honetan. 3 final izango ditugu, lehen ere esan dugu, hauze da ahulena, edo orain arte denborarik txarna egin duten taldeen artekoa, eta gero beste 12 ikusiko ditugu lehian. Hor begibistan Busturialdekoak, Elantxobe, aurten ere hortxe uretan egon nahi dute, baina Arkotek nik uste diferentzia ederra aterako diola. Baina ez uste, hemendik ikusita, eta ez da akaso lekurik onena, baina nik uste Arkote atzetik aurrera etorri dira, Busturialdekoak azken txampan dira, kontuz, Erne... Busturiaz, 6. Elantxobe... Hortxe, bueno, Arkotek eta 19 eneko gehiago Busturiaren zat. Kontutan izanik, ez da? Bueno, hauria barra botadu azkenengo egunetan, eta Jose Luisek esan duen bezalase, hoize eguzkia dugu hemen, laino batzuk ere zeruan, bueno, baina ikusteko eta lan egiteko ez da ez eguraldi makala. Banderatxoa bera, eta hortxe doaz, B finaleko 6 ontziak, garaipenaren bila, Pedreñaleningotik, Donostiarra 2. Hondarribia 2. Deustu, Getxo eta Castro gainontzeko 3. Hor, Kantabriarrak. Aurten ere, goian, puntan,
egon nahi du Kantabriako klub honek, eta zeuruenik alase gertatuko da. Baina beste nobedade batzuk ere badira gainontzeko onzietan, eta lana ez dute ez erraza izango Castrokoek. Bitartean hortxe ikusi ditugu Castrokoak eta Getxokoak begibistan, hauek ere etxetik gertu eta irudiona utzi nahi dute. 46 palada minutuko. Hortxe dabiltzadanak, ez? 49 hasten dira, 46, 48. Bai, 45, 50 bitartekoak, ez? Pixka bat, arraunan neurriak eta indarran arabera, ez? Baina hemen azkar mugitu berreoitako estropada da, ez? 5 metro hasi eta buka, hori minuto terdi eskaz da, eta horrez dago gauza haundirik egiteko aukerik, ez? Alakoak gainera, Jose Luis, entrenamentotan ere sarri egiten dira. Bai, hori badago urtean zehar entrenamento mota oitako bat, serie motzak egiten direnak, eta hau entrenamento egun horietako bat harta daiteke, ez? 6. kaletik Castro, lehenengotik Pedreña, Castro, Pedreña, Castro, Pedreña irabazi du, Castro 2. 3. Donostia, 4. Getxo, 5. Hondarribia B eta 6. Deustu. Mugatu dela eta horretan Arkotek Elantxoberi irabazi diola. Eta final nagusian, Kamargolen kaletik, Zarautz 2. Hondarribia A, 3. Kaikus Estaoko taldea, 4. Izuntzako Lekitxarra izango da 5. kalean, eta 6. Bermeo abiatuko da. Hortxe, banderatxoa bera eta badoaz. Gogoratu, Pedreñak irabazi duela B finala, eta minutu terdi barru gutxi gora bera jakingo dugu Gizakia Fundazioak antolatutako estropada hau zeinek irabazten duen. Ustekabe ugari izan dira orain arte, ez da jakina harritzekoa, denboraldia hasi berria dugulako, eta hemen edozen gauza gertatu liteke. Bermeo Urdaibai begibistan 50 palada minutuko Jose Luisek lehen ere esan digu, 48 eta 50 ere iritsi direla, eta hori da Urdaibaik jarri duen erritmoa. Bai, orain arte hori ikusten dugu, 45 eta 50 bitartean, 52 izan da horre Zarautzek markatu duna, baina horre inguru hortan dabiltzate, eta kalean arabera, lehenengoan bigarren final B horretan, lehenengo kaletikan Pedreñak irabazi dula, Castro bigarrena 6. 3. bigarren kaletik eta 5. 4. Hor da ikusten da, oraingoa begiratu da mintza, bi bastarretako kaleetatik denbora hobea egin dutela. Naiz eta askotan, zera entzun behar den, erdikoak eta honena diala. Bueno, gaur ez talakorik izan, eta gaur, lehen esan dugu bitxikeri moduan, beraiek, parte hartzaileek aukeratu dituztela kaleak. Berez, gaur erantzunkizuna beraiena da. 6. indartxu dator Urdaibai Bermeo, eta nik uste irabazingo duela. 3. ere hortxe Hondarribia, Urdaibaik irabazi du, Hondarribia 2. 3. Izuntza, 4. Kamargo, 5. Kaiku eta 6. eta azken tokian Zarautz. Beraz, Urdaibaik